Nik nire etxean asko filmatzen dut hola, ba ez dakit, nire familia, nire ingurukoak, eta askotan helburu jakin bat gabe, ez? Questi che mai da me non fia diviso, la bocca mi baciò tutto tremante. Mi sta spiegando che stanno leggendo gli amori di Ginevra e Lancelotto. Bale, ba, ni Maria naiz, Maria Elorza, eta ikusentzunezko arloan egiten dut lan. Alde batetik teknikari gisa, beste batzuentzako eta bestalde nere proiektuetan, ba, film laburrak eta sormenezko proiektuak egiten. Egia da dokumentalarekin erresagoa dela, ez? Filmatzen hastea fikzioarekin baino. Eta gero, bestalde, iruditzen zait dokumentalak ematen dizula olako askatasun bat filmatzerako orduan, oso igual fikzioa baino malguagoa da, plastikotasuna handiagoa dauka eta bueno, bai, ahalbidetzen dizu gauza berriak probatzea eta hori baliabide gutxirekin lan egitea. Askotan irudi batetik hasten naiz, adibidez, egin nuen azken film laburrean, antzerkira jo nintzen egun batean eta goiko palko batean tokatu zitzaidan eta beruntz begiratzean ikusi nuen behan olako iluntasunaren erdian olako argitxo manto bat eta jendea zen, ez, mugikorrekin eta irudi hori iruditu zitzaidan oso, bueno, oso potentea eta garai horretan Pasolini irakurtzen ari nintzen berak daukan ipurtargien inguruko artikulu bat eta bat batean antzerkiko irudi hori eta artikulua solapatu egin zitzaizkian eta hortik sortu zen ideia, ez? Eta askotan prozesu kreatiboan ba hola hasten ditut proiektuak, ez? Irakurtzen dudan zerbaitetik, edo filmatu dudan zerbaitetik baita ere, ez? Nik nire etxean asko filmatzen dut hola ba ez dakit, nire familia, nire ingurukoak eta askotan helburu jakin bat gabe, ez? Eta batzutan igual hola grabatzen ari naiz eta derrepente ez dakit zerbaitek atentzio ematen dit eta esaten dut, bueno, hor badago zerbait, ez? Eta hortik jarraituko dut. Osea, iruditzen zait zinea interesgarria dela, orainaldian oso finkatuta egon ordez, ba iraganarekin, baina baita etorkizunarekin ere konektatzen zaituenean, ez? Eta denbora ez duenean orainaldi akotatu baten moduan ikusten, baizik eta ez dakit hori luzatzen den zerbait eta denbora guztiekin konektatzen zaituenean, ez? Karo Bastiano nire azken proiektua da, orain idazketa prozesuan nago, eta nire aitona italiarraren historia batean dago oinarrituta. Bigarren Mundu Gerraren garaian, aitona preso egon zen Alemanian, kontzentrazio kanpo batean, Hamburgon, eta han pasa zituen bi urte, lan ezberdinak egiten. Bigarren Mundu Gerra amaitu zenean etxera itzuli zen, oso gaztea zen bera, 20 urte zeuzkan, eta bueno, ba, Sardiniara itzuli, ezkondegun egin zen, eta bueno, bizitza pasazun, eta hil zanean, bere gauzen artean maitasun gutun bat topatu genuen, emakume aleman baten maitasun gutuna, baina beraia hilda zegoenez eta amona ere ba oso nagusia zenez, ezin izan du genuen horri buruzko ezer deskubritu. Eta beti ba, nahi izan dut horren inguruko zerbait egitea, ez? Egia esan ez dakit nola idazten duten besteek edo ez dakit gidoilari profesional batek nola egiten duen lan, baina nire kasuan asko ba, egunerokotasunetik eta kalean ikusten ditudan gauzetatik abiatzen da. Ba ez dakit parke batera jun eta umeak jolasten ikusi ez dakit zer egiten eta ba ez dakit igual bat batean zerbait okurritzen zaizu. Eta orduan, bueno, kalean orduak pasatzen edo pasatzeak laguntzen dit idazteko, gero beste gauza batzuk oso argi dauzkat eta gero idazketa prozesuan pasatzen zaizuna da ba, denbora guztian zaudela oso adi, ez? Eta denak ematen dizkizula ideiak eta hor zaude oso bai irikita bezala. Film laburrak hedatzeko eta erakusteko bai jaialdietatik pasa behar duzu ez daudelako leiho asko.
egon zen garai bat non pentsatzen genuen internetekin ba, dena egongo zela ikusgai eta ez dakit zine independentearentzako eta bai aukera handia izango zela eta azkenean ikusi duguna da internetek bultzatzen dituela ba, produktu mainstreamak eta azkenean bai ba, interneten jarri dezakezu zure lana baina eske ez da inora iristen dagoelako interneten ere olako bombardeo bat ez eta sare sozialetan azkenean oso zaila da zure bai zure proiektuak helaraztea. Labur metaiaz bizi daiteken luze meietraiaz ez dut uste bizi zaitezkenik, horretaz bakarrik, hasi que film laburretaz, ba, are gutxiago. Ez zaidu gaizki iruditzen ere ala izatea, osea, neri pertsonalki. Ez zait inporta, bueno, beste gauza batzuk egitea, uste dut alde batetik osasungarria ere badala. Baina ez dut uste posible denik film laburretaz bizitzea eta ez da ez da nire aspirazio bat.